Bueno, egun hon gustioi, eskerrik asko etortzeagatik. Eh, eta behin esan behar dut, gaur nire, niretzat plazer hutza da, emakume hauekin konpartitzea bai goiza, baina bidea ere, ba bueno, plazer bada. Urriak amabost, Landa Eremuko Emakume Nazioarteko Eguna. Niretzat egun berezia da. E, emakume bezala, baserritar bezala, baina EH Bildukide moduan ere oso berezia da eguna e, gaur hemen gazteizen emakumeok e, batzarra egiten ari gara, e, EH Bilduko emakumeok e, batzarra egiten ari gara, eta ongizateaz ausnartzeko elkartu gara. Norberaren, lurraren zaintza ere, ba, hartuko dugu eta hausnartuko dugu goizean zehar. Aipamen berezi bat gustatuko litzaidake egitea landa ere muari. E, iru ezaugarri dituelako, iru ezaugarri oso oso bereziak. E, Gaur egun aproposada gainera, landa eremoa bizitoki, lantoki, baina borrokagune moduan e, borrokatzeko dela eta aldarrikatzeko. ez. Eh bizitiko bizitoki moduan lehenengoa, ez? Ba bueno, herriak bizitik nahi dugu eta horretarako, ba bueno, emakumeon papera oso beharrezkoa da eta oinarrizkoa da, ez? Desoreka horretan hirien eta herrien artean, ba bueno, emakumeon papera berezia da eta oinarrizkoa. E, hori bai, administrazioi e, zerbitzuak, baina zerbitzu publikoak bermatu behar ditugu, bermatzea eskatu behar ditugu, eta horretarako gaude gaur hemen ere bai ez. Lantoki moduan ere, bigarrena ez, ba, landare mua, lantoki bada, nekazaritza, abeltzantza, hor daukagu, lurra zaintzen eta elikagaiak ekoizten, eta e, bueno, eskala txikiagoko proiektuetan beti emakumeo gaude. Makroindustriaren e, e, eredu horien artean, aurrean, ba, emakumeo gaude hemen e, bueno, ba, proiektu berriak ematen eta elikagaiak, tokiko elikagaiak e, ekoizten, ez? Eta hirugarrena borroka gune. Borroka feminizm, e, feministaren espazioa da landeremua ere bai lurraren jabetza desorekatuta dago guztiz, ez? Emakumeon e, bueno, jabetza eta lurraren jabetza oraindik ez da bermatzen, ez? Eta egin dezakegu beste irakurketa bat, ere? Ze landa ere muan, emakumeok e, <coughs> e, invisibilizazioa eto ez, emakumeak ez gaude e, bueno, e, ikusi, ikusitak, ez? E, horregatik, bueno, ba, emakume bezala, baserritar bezala, baina arabako aldu nagusirako autagai bezala, ba bueno, e, gustatuko litzai dake oinarrizko kontuak mai gainean ipintzea gaur, ez? Erdigunean kokatzea eta erdigune horretan, ba bueno, beste hiru ezaugarri edo beste hiru gehi ip, aipatu nahi nituzke ez. Alde batetik elikadura buru jabetza, beste aldetik lurraren defentsa eta nola ez emakumeon parte hartzea elikadura buru jabetza, bere osontasu, osontasunean, ez, tokiko elikagaiak hemen ekoiztu eta hemen e, kontsumitu, ez. Lurraren defentsa lurrari gabe, ez dago, ez dago eturkizunik, ez dago lurralderik. Eta eko emakumeon parte hartzera, emakumerik gabe, ez dago lurrarik, ez dago e, elikadura buru jabetzarik ere ez. Gaurko egunean, landa ere muko emakumeen lana, besta, babesteko neurriak aldarrikatu nahi ditut, ez. Eta gaur hasieran eh, esan dudan bezala, ba, bueno, hemen gaude gazte izen, EH Bilduko emakumeon batzarrean, eta e, eh, ariketa bat egiten ari gara. Orain dela bi aste, EH, EH Bilduko aurkeztu zuen ongizate itxarmen bat, Eta justu gaur bide bat irekitzen dugu eh ongizate hitzarmen hori, ba beste begirada batekin e, egiteko, ez? Begirada feminista batekin, beste e, ez betiko parametroetan, baizik eta proposamen berriekin. Hau ez da gaur bukatuko, baizik eta bide horretan jarraituko dugula feminismotik begirada bat ongizaten hitzarmen horretara, ba bla, blaitzen, ez? E, gure helburua zein da? Ba emakumeon baldintzak, bizitzak hobetual izateko azkenean hitz egiten dugu duintasuna, ez? Duintasunez. Aurrera egingo badugu, feminismoaren proposamenetatik egingo dugu. Krisi betikoek ez ordaintzeko. Margenetan nahi dituzten horiek erdigunera eramatea gure ardura da. Eta horregatik gaur e, deialdi bat egin nahi dut. Azaroaren amabian Bilbora e, eh, manifesta, antolatu dugun manifestaziora parte hartzeko deialdia egiten dugu. Eskerretik eta feminismotik soilik lortuko dugulako herri hau irabaztea. Krisi garaia hauetan, emakume hoi dagokigu lehen lerroan kokatzea. Gizarte azke, parekide eta anitz bat dugu borrokatzeko. Zaintzatik eta elkartasunetik, bakoitzak bere esparrutik, baina denok norabide berean. Azke eta berdinen, Euskal Herri bat dugulako ipar. Azaroaren amabian, denok bilbora feministok ere, izan gaitezen Euskal Olatu geldiezinaren parte. Feminismo, feministok beti abante. Eh, hoy, 15 de octubre, Día Internacional de las Mujeres Rurales. Es un día especialmente bonito para mí, es un día eh, intenso, sobre todo porque soy mujer, porque soy baserritarra, pero también soy parte de esta comunidad que es H. EH Bildu. Es un día de celebración, también es un día de reivindicación y es un día, raro parece, pero es un día también de trabajo. Eh, tenemos una cita, las mujeres de Euskal Herria Bildu, aquí en Gastéis, en la que ponemos encima de la mesa el bienestar, ¿no? Y en ese bienestar, eh, bueno, pues eh, me gustaría trasladarlo a, a tres cuestiones, a tres, bueno, pues a tres cuestiones eh, para valorarlo también en el medio rural, ¿no? Al final el medio rural está ahí, estamos ante ese gran desequilibrio entre los pueblos y las ciudades y nos parece importante hoy traerlo y colocarlo en el centro del tablero, ¿no? Estamos hablando de tres cuestiones muy concretas que el medio rural es un lugar maravilloso para vivir. Eh, necesitamos unos pueblos vivos y ahí el papel de las mujeres es fundamental. Unos pueblos en los que ahora el desequilibrio es tan evidente entre los pueblos y las ciudades que son las mujeres quienes, desde luego, podrán hacer frente a este desequilibrio. Ese papel vital, ese papel fundamental de las mujeres, solo será posible si las administraciones garantizan unos servicios y garantizan, como no, unos servicios públicos. En segundo lugar, el medio rural es un lugar ideal para trabajar. Hablamos de agricultura, hablamos de ganadería y hablamos de una agricultura y de una ganadería familiar. Esa agricultura y ganadería que sí garantiza una soberanía alimentaria y que se enfrenta a esos macroproyectos industriales que desde luego no garantizan las condiciones de las mujeres y que tampoco nos garantizan poder consumir aquí productos de calidad y de la zona. Y cómo no, vamos a hablar de ese mundo rural como espacio de lucha, un espacio de lucha feminista, un espacio de lucha que, que donde tenemos que reivindicar la propiedad de la tierra, que las mujeres sean visibles, que las mujeres sean, estén empoderadas y evitar que estas mujeres sigan siendo invisibles como han sido hasta ahora, ¿no? Si en algún sitio el papel de las mujeres ha sido invisible, eso ha sido en el medio rural y desde luego desde aquí reivindicamos justo lo contrario. Eh, como mujer, como ganadera, como candidata incluso a diputada general de, de este territorio de Araba, bueno, pues quiero poner en el centro diferentes políticas, ¿no? diferentes ideas o re, diferentes reivindicaciones, si queréis. ¿no? La soberanía alimentaria, tan importante para poder decidir qué, cómo y cuándo queremos consumir. Eh, la defensa de la tierra. Sin defender la tierra, sin garantizarla, no tendremos, eh, desde luego, el territorio que conocemos hoy. Y, cómo no, en esta, después de estos dos, el derecho de participar a las mujeres. Sin la participación de las mujeres, ni la soberanía alimentaria ni la defensa de la tierra van a estar garantizadas. Así que, desde hoy, desde aquí, reivindico medidas de protección para las mujeres que viven y trabajan en el medio rural, su visibilización y, cómo no, su empoderamiento. ¿no? decía al principio que hoy estamos aquí en gasteiz celebrando la asamblea de las mujeres de euskal herria bildu ¿no? una asamblea en la que estamos haciendo un ejercicio, un ejercicio y estamos reflexionando. hace pocos días euskal herria bildu presentaba ese pacto de bienestar. Eh, hoy traemos ese pacto de bienestar. lo colocamos en el centro del tablero y estamos, eh, bueno, pues eh, reflexionando sobre qué parámetros, cómo lo vamos a, cómo lo vamos a, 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 bueno, pues a cubrir. De, de mirada feminista, ¿no? ¿Cómo vamos a garantizar las cuidadas de las mujeres? ¿Cómo vamos a garantizar la dignidad de las mujeres en ese pacto de bienestar? En eso estamos hoy y desde luego esto no va a acabar aquí, esto abre un camino en adelante en el que seguiremos reflexionando y seguiremos implantando estas medidas, ¿no? La crisis, esta crisis socioeconómica que tenemos encima, no la pueden pagar las mismas de siempre, solo desde el feminismo vamos a poder seguir avanzando. Las mujeres no podemos ser una vez más quienes paguemos eh, o quienes salgamos peor paradas de esta crisis. Así que por eso, desde aquí, hoy hago un llamamiento a participar el día 12 de noviembre en Bilbao, en la manifestación que Euskal Herria Bildu ha organizado, una manifestación convocada porque solo desde la izquierda y desde el feminismo conseguiremos ganar este país. En estos tiempos de crisis nos toca a las mujeres situarnos otra vez en primera línea. Tenemos que seguir luchando. Por una sociedad libre, por una sociedad feminista, pero por una sociedad también solidaria. Cada persona, desde su ámbito, debemos seguir avanzando en la misma dirección, porque tenemos en el horizonte una escalería de personas libres e iguales. El 12 de diciembre, todos y todas a Bilbo, porque las feministas también seremos parte de esa ola vasca imparable. Así que feministo queré, avante.